Kaixo ikusentzule, heldu da tartea, saioa dakarkigu pasartez betea, ezagutuz herria, herriko jentea, guk dadukagun naia, ta borondatea, Urizarraren berri zuzen ematea, Urizarraren berri zuzen ematea. Gabon, Urizarra! Gabon! Uno, sozio, zer deu? Unon! Mekagun, zoze, hortxe, epelian, Epelian, sozio, epelian. Ze karriko izan? Estufa. Estufa? Rauenta. Rauenta, marka garraskoa. Dizien nuna entxufatu eken, estufa? Elizan. Elizan? Kontu ibilize, bestela herrin automatiko saltatuko, honek ez dauka potentzia handi, sozio. Ez. Azu zer? Hemen txarizke, barazki sorta karri, de manch, punch. Barazki sorta? Barazki sorta, bai jauna. Osaba Juliane, be batzatik ematezkiak. Holan, sin más? Ez, nik, tarteka, gollasko korrikalari jamanteziet. Gollasko korrikalari, pollo tomatero izatek, hola, alaki gogorrakin egin, trueki itxiu. Pertua, bale. Gai batien bezalak, ikusi, hemen txe koliflorra erraskoa. Koliflorra? Hau kozinatzeakoan nahiko usai txarra usteik deskanzilun, baina geho gauza erra izate jateko. Pepinoare karri. Hau ono izatek sopa hileko eta baitare, gintonik antzako. Oida, porruko ekarrizkit. Hau garbitzeko aluga izate, baina geho porru salda erraskoa gantzendek. Eta geho postreako, kakie. Zer dori? Kakie, aldizkide, kakie, hau de fruta esotikoa. Esotiko? Bai jauna. Nino sortzen dio, Hauek Papua Nueva Ginean da Japonian daola. Nik ekarrituzu? Ez, nik ekarrizitu heldu egin, Ibon Karreran basarretik. Kakie, bai jauna. Bale. Oidek. Bota bat. Oida, hartza kakie. Kakia? Oidek. Ezaka, irikikoen txukuna jarreko izta. Itzeo zekarri alde gozatzeko. Zer daun, hortxe, frigorifiko barrun. Sozio. Ze hostia karri, Actimela? Actimel. Zertzezkeu, 8 urteo, Kristof? Sozio. Oso ona, beraz? Bai, Actimela, bai. Hau, gitar antez deusar izan beharko, ezta? Bai, bestela, gurrumbo guztu jazpin gatzezan jota. Hartzeik honek, una pequeña botellita llena de 10.000 millones de fermentos naturales. 10.000 millones. 10.000 millones. China baino jenera, jo ziok hemen barro. Bona, dizkide, hemen 10.000 millones engoia, baina herri jontan ikuste 10.000 millones ez diela bizi. Ez, herri jontan irurun biztale baino gutxi xeago. Urizarra Peñacerrada, sozio. Araban, bai jauna. Plaza Politxaskoa, Plaza de Fray Jacinto. Izango zan, Prailen bateo. Seguru baiet. Asto genibiliko zan oitako. Sozio, hemen zer daukat? Hortxe, informazio freskoa. Urizarrari buruzko informazioa, sozio. Arkia, dizkide, ondo zio. Kondairak dio, etimologikoki, Urizarrak irizaharra esan nahi duela. Herri historikoa da, 1838an lehen gerra karlistak izan baitziren. Hemen? Bai. Oño. Gaur egun Urizarra hiriburuaz gain, beste 5 herrik osatzen dute udalerria. Oño. Baroja, Zaidu, Loza, Montoria eta Pagoeta. Bueno, maginarri badia gaurre, Bai. Gaurre atzea eta aurre ibili behar du hankapelotak hortxe, gortzen, arki asko. Bueno, nahi zea, atea baino lehen masaje txiki bat emango liazu. Zu futbolian ibiltako ez eta. Bai jarri hementxe. Bai, kauen soz. Pum. Kauen da, hostia, bekauen jose. Epa, bekauen soz, hostia, kauen soz. Bengotxe al pelota ian lenguzu babezela, Kristo motilerua, hostia, hau de meneo, oitu bai, gustatu jeseikago, mekagun diola, Nahiko egin, odol guztia buru egin aizeiak eta. Bale, bueno, hola primeran. Egin zeiko uri zarra eta uri berria holako meneoak. Bueno, ezkidea, pasen, sozio. Kagun, emozionatu, bai. Bai, oidek, kalentamientu. Gabon, eskerrik asko. Gabon, bai, eskerrik asko. Gabon, Urizarra! Gabon, ongi etorri zuen udalerrira. Bueno, sozio, zer da hori? Zer da, tatxan... Zer da? Hau, bialdu du
Gasteizko obispadoak. Sartu izendatu dituzte bengoz? Ez, keba, hoi da zure estufa horrengatik. Bai? Kablea jarri zenun sakristiako entxufera elizan, Bai? eta Iberdrolan faktura. Takata. Faktura? Kilovatio. Me cago en sos. Bai. Da gero esaten dute elizan, jangoikoan argiak gidatuta joan behar garela bizitzan. Bai, espero jangoikoan argi hau baino merkeagoa izatea, hostias. En fin, argi daukaguna da zuei esker saio bikaina ingo dugula. Alaxe da, eta argia da jainkoa ez daki, baino badakizue kristorenak zaretela, así que Gabon Urizarra. Gabon Urizarra. Urizarra, 260 biztanle ditu eta Araba hegoaldean dago kokatuta. Errioxa eta Trebiñu ditu aldamenean eta historian zehar toki estrategikoa izan da. Bekario, aber ondo apuntatzeken, Hemen txaukua nahi diateta. Ola izolan dejada bezala. Tiak! Oidek, tanto! Urizarra izan da urte askoan zehar, ojo al Kristo, Arabako herririk hotzena. Esate baterako, iaz, 15 gradu 0 azpitik markatuzun termometroak. Ta egile esan, goiz parte honetan, neire burutik hotza pixka destemplea sartzen hasi zait. Produzion, favorez, ekarri aldezu zehose epeltzeko. Hombre, idea ona, hola bai, hola, Araban, negu partian gauzak ikia badaude. Pasmina arraskoa eta gorrito jarrita. Hau importantena, me cago en sos, poltza berua, mentxe, gozdek epeltasuna, me cago en sos. No, hola zondo, mentxe gaude imuntzota berokita, epeldeta barrainaga. Bueno, egun hona izan gero arte. Hola bai, diferentziarra. Ara, ikusi ze sarrera polita dakan Urizarra. Ojo, Kristo, soinua. Ojo, traktore bada datorreta. Kontu. Pasatzen da. Hortxe. Kaixo! Egunon, kaixo. Zer moduz? Ondo, eta zu? Oso ongi. Piskat kosta zaio pasatzea, Bai, justo. Limatzen pizka bat, ez da? Batzutan jodiot, Jodiozin? Ez dugu ezer esango, badazpada. Bai. Bueno, ni Mikel zu? Ales, urtaskotarako. Berdin. Herrikoa zara? Bai, herrikoa, beti denik, bai. Eta hau zer da, Ales? Arresiaren hegoaldeko atea da. Aha, Arresiaren hegoaldeko atea. Beraz, herriak Arresia daka inguruen, ez Bai, da? hau zen entrada principala, mugan dago azkenean, beti denik izan da mugan Erriosatik da Burgoseko muga. Da konflikto asko gondira, bai. Claro, bizkatu, fronterako gauzak eta mugak. Claro, guztio nahi zuten Urizarra. Beraz, emintxe dago Arabako azken reduktoa, ez da? Bai, azkenengoa, bai. Hori da. Bueno, izena Ales esan didazu, ez da? Bai, Ales, da bizena Ramírez de la Piscina da, nire bizena. Ramírez de la Piscina? Bai. Abizen bitxia, ez da? Bitxia, pizka bat, bai, Nafarratik datori da bizena. Da, bertan zegoen Sancho Ramiro bat, da, berari piscina bat egin ziotela diote, da, horregatik Ramírez de la Piscina geritu zen abizena, bai. Sancho Ramiro esaten dute, eskondu zela el Cid Campeadorren alabarekin. Hostias! Así que el Cid Campeadorren familia gara, Hola, jarri beharko dut, ez da? Sí, besterako diz. Bueno, hori bat ezagutzea, Cid Campeadorrearen oinordekoak, ez da? Sancho Ramiro, impresionantea kontatu didazun historia. Bai, polita, bai. Oso polita, bai, historia hondikoa. Eta historia hondikoa kamiseta ere, bai, ez da, torrete. Torrete esan pixka bat, hortxe, kotxetan da ibiltze zana, atrakotan. Atrakotan, bai. Lagun bat partu zidan urte bete txagati, da torrete ditzen zidaten. Torrete ditzen zidaten? Noizean behin. Euskan hilea pizka bat luzea. Aia, luzea zen nun? Bai, pizka bat, atxetik, bai. Como torrete, estilo, bai. Oia, estilimoz berdina, ez da? Bai. Traktoren gatik zer zara, nekazari ales? Bai, eita dauka landak, bai, eta bion artean egiten ditugu. Hemen egon nintzen aguazilaz moruan. No, fastidies. Bai, urte ziren egon nintzen 3 hilabete, bakarrik egon ginen 3 hilabete. Lan asko ematen zuen aguazila izateak edo? Bueno, jendia ematen du lana, aguazila izatea, ez hainbeste, baina jendia ematen du lana. Bai. Gustatuko litzaizuko errepikatzea? Bai, noski bai. Bueno, hementxe udaletxe, mezu bat, ez da? Aguazil bat behar dugu herria. Hori da, ikusi ze tipo jatorra, ikusi ze Ales ema jugadan, eta aguazila bezala, ederki, baina beto egingo du lana, ez da? Bueno, Ales, eta bain zen martxa? Baratzera jongo gara, zeo zer egitera. Primeran, laguntza badakat? Claro, noski bai. Arrankatzen duen, primeran, torrete eta bakila hemen daude, así que arrankatuko dugu. Truko beren bate. Hori da, iepa, gozen ba, iepa. Venga, que nos vamos. Iepa. Vale, iepa, Bueno, ahí va.
Ta, ez dezu itzaltzen, Alex. Ez, bestera gero ez du arrankatuko. Adiós, vale. Oiga, guaz, Alex. Horain, mula pasatzera, pizka Mula bat. pasatzera, guazen ba, venga, guazen mula pasatzera. Venga, sos. Ojo al Cristo. Traktorea bezala, Venga. Hau. Bera. Barkatu lez, hor, ez dakit ataskatu dan edo. Koño. Zer da, hor? Beitu ze dago. Ze hostia dago. Burni hau ez, Alex? Hauei, kainoi bolak dira, hauei. No fasti, kainoi bolak. Kainoi bolak dira. Eta hau lertzeko. Hemen historia asko dago, bai. Ojo, al Cristo. Landa honetan. Orain dela 100 urtekoak edo lakoak. Jode, eta hemen baratzen da, aurkitzen dira gauzaik. Baratxan landetan leku askotatik. Bai, Hauek karlistak botatzen zituzten herrira. Karlistak, jode. Herrira, eta bertako menditik botatzen zituzten. Bai, Los Paios deitzen da. Los Paios deitzen da. Mendi hori, bai, dagoian zeukaten gaztelu bat, da bertatik kainoekin botatzen zituzten, pues, herriraino. Vale, beraz, artileriako proiektilia dira, Artilleria pesada. Pesada, bai, jode, y tan pesada. Impresionantea. Txamponak eta... Bai, ikustea badaude, Alex? Bai, ikusteko, claro, bazen ba, bai. Impresionantea. Bazen ikustera. Hementxe, Alexen museoa. Bueno. Eitu, hemen ditut, altxorrak. Ojo, al Cristo, bai. Ikusi zebolak. Hostias! Hau da, bota zuten bezala, ez da? Bai, horra bota zituzten da... Karlisteatako kainoi kadabaz gau hemen. Bai, hemen baditu pizka bat gauza gehiago. Ai, Dios, ikusi Hau dira beste bola txikiagoak, mosketekoak. Fusiak, bai. Ikusi, hemen munizio guztia. Bai, hemen beste kainoi bateko bola, txikiagoa, beste kalibre bate, bai. Mina egiten du hori be bai, Bai, hau urrutu bota ezkeo, hostias. Bai. Hau dira astoen edo zaldien erradurak, bai. Txiskeruak, lehen zela... Txiskeruak, bai. Ai, ba, Dios, Gauza asko aurkitzen dira... Ara, hemen karlistak atxar un zigarta, venga, hortxe. Bai. Haze altxorra bazkasun, Alex, hemen ingurun aurkitutakoak. Da, gero pizka bat txamponak batzuk ere, bai. Hau gezaia dira aurkitzea, azkenean ez dira aurkikusten. Ojo. Hor jartzen du 1623. 1623ko txampon bat. Bai, hau dira adibidez karlisten botoiak. Ai, ba, karlisten botoiak. Kasaken botoiak. Bai, ikusi, impresionantea. Zer gehiago, Alex? Gero hemen beste bi botoi ditut. Dios, hau ez ondo kontserbatuta dago, Zer hartzen du, GR I latina. Da, Guardia Real de Isabel II. Dios, Guardia Real de Isabel II. Da, hori izango zen alto karguko baten botoi bat. Bai. Eta beste gauzaren bat badakazu txunditzeko? Fernando VIIren txamponak. Fernando Zazpigarren. Eta Isabel. Eta hemen Isabel bere alaba. Bai. Hori da. Claro. 1825. Bai. Momentu batean erakutsi jazu historia guztia, herrikoa eta gure historia guztia. Historia gehiago dago, baina bueno. Eskerrik asko, Alex, bidezez. Hau, Alex. Alex, zer modu, Alex, fenomeno, bueno, haze kategoria. Sekula ez nuen pentsatzen herritxik inferno handin, kanpeadorren oinordeko bat ezagutuko nuenik. La rehostia zea, vale. Alex Ramírez de la Piscina, Díaz de Vivar, Martínez del Trator eta González del Museo Carlista. Baina alias el Torete. Fenomenoa, bai jauna. Ikusi ez, Urizarran historia non nahi. Kaleak, arrezia eta batez ere Alexen baratza. Alexen baratzan ez daude tipulak, daude karlisten zebollazoak. Mula hobeto pasatzen badugu, egunen batean hor, Zumalakarregi generalan momi atelako dugu. Baina, bueno, ikusi ez, Alexen kontsejua, traktorean martxan jarraitzeko arrankatuta utzi behar da, importantea. Horregatik, gaur Alexi izengoitia aldatuko digu. Toretetik beste batera. Horregatik, opari bat ekarri diot, Alex, etorri nire gana, favorez. Etorri nire gana, hori bada zurekin egotea, eta kamiseta berri bat ekarri dizugu, zudokazu el torete eta goin da el traktorete. Ebentzera da zu, hori, zeretzako. Gartzer bat, zuri, hoxe. Venga, zerrik asko. Eta abestiak dion bezala, traktorete, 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 traktorete. Zerrik asko, le. Ojo. Kontuz. Iepa! Kaixo? Ze moduz? Ondo. Ostra, tope, ezta? Bai. Me cago en sos. Zure izena? Urko. Urko. Zuaitz. Urtaskotako. Bai. Urko, profesional, ezta?
Bai, bai. Zesoa, zerukiton batera, o karrera batera, o... Ez, oioi jaten ematera. Zer? Oioi jaten ematera. Hola, oioi jaten ematera? Bai, bai. Ostra, De punta en blanco. de punta en blanco. Nahi duzun erak iretorri? Lagunduko zaitut? Urko, ikusten dut, kasko gogorra daukazula, eta rodillerak ere bai? Bai. Hainbat alditan erori egin naiz, eta orduan babestuta egon behar naiz. Hainbat aldiz erori zara. Bai. Bastante. Bastante. Bueno, ez dakizune bastante. Baina hainbat ezurpuskatu egin ditu. Ze apurtu duzu ba? Bi eskumuturrak, eskafoides hau, klavikula eta kostilla bat. Guzti horiek apurtu dituzu? Bai. Eta punto? Ez, azkenengoa izan zen hortz bat puskatu nun. Hortza? Ta bai. Esan daiteke sorte txarra daukazula pizkat edo... Ez, una flor en el culo. Behitu zen bat aldiz erori naiz, eta estoy como un titán. Como un titán. Vale, ordan sorte hona daukazula esan daiteke. Bai. Adibidez, 2 urterekin, herriko errotara erori nintzen, errotako uretara. Uretara? Bai. Eta? Eta egon nintzen hor hainbat minutu. Ezinen ito segituan? Ez, ze instintiboki umeak trakia izten zaie, eta orduan ez da ura biriketara sartzen, eta gelditzen zara goian, flotatzen. Bai. Eta, gero ze pasatu zen? Nire ama bota zen nire bila, eta nire ama aurdun zegoen nire arrebataz. Aurdun? Bai. Zenbat hilabete egitako? 8 hilabete. Eta salten zuen zu salbatzera? Bai, instintiboki baita ere. Eta? Eta hemen nago. Hemen zaude? Bai. Sustua, ezta? Suston galanta, osea, niri atera zidaten de cualquier color, osea, nengoen ia hipotermiarekin eta susto handi bat nire familiarentzako. Eta nire ama hain urduri zegoenez, ba... Zer, ume eukizuen? Bai, egun berean. Zu salbatu eta egun berean? Bai, momentuko adrenalinagatik, Umea duki? Umea eukizuen. Beraz, zure amak egun beren eukizuen kriston sustua eta kriston alaitasuna? Bai. Beraz, esan daiteke, Urko... Que tengo una flor en el culo. Sortu una daukazuna. Bai. Vale. Urko, oli hori jaten eman behar genien. Zen baduzkazu? 4. Nahiko kabroiak dira, Kabroiak? Bai. Zeratik? Ze ateratxerakoan irtetzen dira baratxera. Baratzera? Bai. Eta, hori... Jo, desastre bat. Ze jaten dute baratxeko gauza guztiak. Bai, baina, hau eman da ere bai? Bai. Gozoagoa dago bestea. Gozoagoa? Bai. Eta izenik badukate? Bai, baina ezin dugu esan. Zergatik? Ze nire arrebaren irakasleen izenak direlako. Zure arrebaren irakasleen izenak? Bai. Pizkat kabroiak direlako. Oioak? Bai. Eta irakasleak, bai. Pizka bat, Pizkat. Gaiztakeririk gabe, pizkat. Horregatik ezin ditugu esan? Bai, ze nire arrebak oraindik ez du amaitu karrera. Beraz, Txiton. Vale. Jaten emango digu? Bai. Bai? A ber, ateratzen diren. Ei. Ojo. Urko nora doaz? Baratxera? Hori ezin da gertatu. Hartu behar ditugu. Etan sartu? Bai. Eskuakin? Bai. Poliki, Seguru? Bai. Txip! Vale. Lase. Ja, blokeatu egin da. Hartu. Ez da zebez gertatzen. Vale. Sartu behar ditugu. Bai. Ireki bestela atea, Hau sartu da. Azkena. Bingai. Bingai. Lase. Azkena. Hartu. Ta sartu poliki. Eta honena izango da, hau barruan botatzea. Bai. Ze oio oso polita dira, baina pixka bat. Kabroiak. Bueno, Urko eta Urkoren olioak izena badaukate, baina ezin da esan. Ez. Arreba etorri da? Bai. Arreba zuzara? Oaindik karrera ez duzu bukatu. Beraz, izenak ezin dira esan oaindik.
Bueno, arrebak karrera gainditzen dunean, izena jakingo ditugu. Ados? Bueno, Urko Noloak, haze abiadura, haze velocidadea. Enekin Oloa ziren ala korre kaminosak. Haze abiadura, ni Oloen atzetik joan itzen, eta erorketa batzuk izan dituen. Erorketa asko izan dituen. Iaia erorketa gehiago izan dituen Urkok bizikletan eduki dituen erorketak baino. Eta Urko, hori hola izan da, urrengoan ikusten dut Oloen atzetik baldin manoa zuk bezala protekzioa, bai rodillerak eta bai kaskoa jantzi bar. Ez dut uste zu erori zarenik. Uste dut zu bota egin zarela. Bota? Bai, bota. Bar, favorez. Bar. Ze bar? Repetición de la jugada. Ojo. ¿Ikusten da? Ridículo, padre. Ze? Piscinazo. Oiga, piscinazo. Ales, uste dut abizena aldatuko diatela. Ramírez de la piscina eta Gurrutxaga del piscinazo. Ze, txistea oso txarra. Tarjeta horri. Oso ondo iruditzen zaigu pandemiarengatik distantzia soziala mantentzea, baina pixkat esageratu iruditzen zait herriko banku bati pastor elektrikoa jartzea. Zer egingo dute herri hontako jubilatuk? Hostia! Antuz, banku horrekin. Hala, persona bat. Guazen galdetzela ja nun gabiltzan. Kaixo! Kaixo, Zer moduz? ondo? Ondo? Ze paseoan? Bai, zu? Earki, bai, nire bai. Bosta naiz, ni Mikel, zu? Bai, ni Oiana. Oiana urtazkotarako. Bai. Oiana, eta zehazki nun nabil, eske pixka nabil hementxe guri zarra. Zaude Faido, nahi da Faido herria. Faido herria? Urizarrako herri bat, bai? Ai, ba, bale, zu hemengoa zara? Ez ni naiz pauetakoa. Zu pagoetakoa Bai. zara? Ah, bale. Torren ez paseotu bat ematera? Ondo, azetoki polita dakazuen, ez da? Bai, Hementxe oso paseoak polita. emateko. Jo, Bai. daude basoak, daude mendiak, kriston gauza pila. Eta toki magikoak ere bai. Toki magikoak, ere Bai. bai? Adio, ez da hori zarra toki Bai, magikoak. ikusi hor, ikusten dituzu, nengo kobak ikusten dira hemendik. Ostia, egia. Faidoko kobak dira. Hor kobazula batzu da, Bai. ez da? Ojo, al Kristo, ikusi, ez galdu, hortxe kobazulo horiek. Egia esan, ez nun, espero kobazulo batzuk aurkitzea hemen. Ba, bai, San Migueleko kobak dira. San Migueleko kobak. Bai, 7. mendekoak. 7. mendekoak. Kriston urte pila dazkat, ez da? Bai, bai, bai. 1300 urte. Bai. Faidokoa dira, herrikoak? Bai, bai, hemengoa dira Urizabarrakoak. Ze jendeak esaten du, eure trebinoka direla, baina ez. Ai, ba, Dios, ojo, al Kristo, beraz, kobazuloak Faidokoa dira, Hemengoa, bai. Urizarrakoak. Ta hori ikustea badago gertutik? Bai, ez torri. Bai. Bai. Nondi joan behar da, Bai, Oiana? hemendik joango Hortik, gara, bale, bale? guazen, bai. Venga, ba. Bueno, Oiana, haze Heldu gara. aldapa, Ikusi, ez, detali galdu, zetik hementxe daude, kobazuloak. Hauze da lehenengo zuloa. Adios, hauek dira 7. mendeko kobazuloak. Haue dira, bai. Ja, behar, gerturatu gaitezken. Hementxe, Dios, uipa. Kobazulo hauek zara, artifizialak edo naturalak? Ez artifizialak, kai egin zuten... Bale. Eta zertarako egin zituzten edo? Ba, hemen egin zituzten eremitak. Eremitak? Bai, komunitate kristianoak ziren, bizi ziren hemen, eta eskuz egindako dana, modu simple batean bizi ziren. Bai. Jo, eremitekin, atzaparrak izan behar zituzten, ez da, hemen zulo hauak egiteko. Tortxe ventilazio eta guzti daukau, eta hortak nahiko zaila ikusten da sartzeko, baina, hemen sartu daiteke Oiana, ikusteko barrundik. Bai, Haze, ben daukago gaioa. Adios, hasi, eskalera badago hemen. Bai, Haze, ondo. Bueno, gazen bai, 7. mendeko kobazuloak barrundik ikustea. Joi, Dios. Zu. Ondo. bai. Bueno, hementxe gaude 7. mendeko kobazulotan. Haze hori hartzuna dagoen eta ze freskura egiten duen hemen barron. Bai, imaginatu haien garaian hemen bizitzea, edo... Bai, ez da? Bai, Oian, eta hemen altare badago edo, ez dakiz zer da hau. bai. Baina hau neko berria da, ez da? Hau berri izango da, eski oraindik etortzen da paiz bat ona errestatu egitera. Adios. Bai. Apaiz bat etortzen ben da, gaur egun hementxe errezatzera. Arazten dute Faidoko lagunek, bai, entzuten dela batzuetan. Entzuten zaio. Eta zeaten da kantatzen edola, Bai.
Espera, horrein ez etortzia eta hemen guk susto ikezen bat ez da, maiz jaunari. Hoi da. Hortik badago besteko basulo bat. Besteko basulo bat? Bai. Hemen gauza daude, Oiana. Eta ondoan baseliza bat dauka. Baseliza bat dago horre? A ber, ikusi ditek hemendik. Begira. Hortik ikusten duzu hori? Bai. Bai, hor dago besteko basulo bat, eta hor ondoan dauka baseliza bat. Virgen de la Peña, baseliza bezala. Baseliza, Virgen de la Peña esan diazu. Ba, eta horko basulo gehiago daude. Bai, 7. mendekoak baita, baina gero badaude esati batzuk geroago egin zutenak. Ikusi dezakegu, Oiana? Bai, hauaz. Pasan, Oiana, bai. Kondu, ze? Bai, jopa. Bai, eskalera ere, 7. mendekoa da. Bueno, hau mentxutuko dugu, ez da, lehen segontokin? Bai, itxuko duten, berriro, bai. Gozen, baseliza ikustera. Bueno, kamina eta polita, Oiana. Bai, heldu gara. Hau da Santa Maria de la Peña. Peña, pentsaten dut arri honengatik izango dela, ez da? Bai, hau da itzulua. Bai, itzulua, eta ondoan... 7. mendekoa, eta hori da berriena. Hori 13. mendekoa da, bai. Jo, berriena, 13. mendekoa, imaginatu. Ze historia pila dagoen hor harrieta artean. Ikusta badauko baretik, Oiana? Bai, hau bai. Venga. Dago sarrera. Bai. Bueno, azetoki ederra dago hemen ez da, Oiana? Bai. Eta hemen barruta sartzea badago, Oiana? Bai, eta saiatu ziren sartzen horien dela gutxi ikusi. Zeintzuk? Lapurtzera, pues ez dakigu ondo, baina segurazi kanpaia. Adios, kanpaia lapurtzera etorri ziren. Trafiko seinale batekin saiatu zuten. Trafiko seinale batekin saiatu ziren, ate irekitzen. Palanka egitea, bai. Palanka egitea, pero ez da. Ez izuten ireki ez. Ate fuertia. Gaur irekita da, baina atia behintzat zendua. Eta bueno, guazen barrura. Sartu Oiana. Hemen ikusten egin naiz, fresko bat edo margo bat, ez da? Bai, pintura hau da El Calvario. Eta, bai, 16. mendekoa da. Hau, tapatuta zegoen, eta bapatean agertu zen, eta atera zuten. Bale. Beraz, gainetik beste kapa batzu zituen, kendu eta hau agertu da. Jo, impresionantea, egia zen. Zer gehiago daude, Oiana? Zati hau da 13. mendeko zatia. Hau da 13. mendeko zatia. Hau da, beraz... Arku honetatik ona, eta hori da 7. mendeko partea. Ikusi dezagun, hemen txe. Parterik antigualenekoa. Hemen oraindik meza ematen da. Hemen oraindik meza ematen da. Bai. Bueno, ikusi, hau monumentala da eta. Bai. Beraz, Oiana, hemen gaude kanpotik ikusten den harri horren azpian, hemen hauxe dago, ezta? Aitzuloa, ja, bai. Bai, aitzuloa. Hori da Ama Virginia, bai? De la Peña. Oso zaharra da, izaten dute Euskal Herrian meza ematen duen baseliza zaharrena dela. Adios, toki, historikoa, benetan, egia esan. Eta horko hori zar da, Oiana? Bas, hau da koroa. Hau da koroa. Bai, Elizako koroa. Eta hor beste gauzaren bat badago? Hor hemen badago gauza oso bitzi bat. Pasen ikustera, bai, etorri gurekin. Ai, Dios. Hau zer da, Oiana? Hau da, bataiarria. Bataiarria? Bai, baina fijatu ondo. Hau arrokan egina dago, ez da? Bai. Ez dago ekarrita baizik eta arrokan? Gaztatuta, bai. Etxulako arroka bera da, bai. Hemen mendiko arroka honek zenbaterako ematen duen, Eta gero hemen azpian, hilobiak daude. Hilobiak daude hemen azpian? Adios. Egia esan hasea, txorra da dituzuen herrian. Claro, enez harritzen gero Trebiñokoak esatea, beraiena dela, ez da? Baina ez. Bueno, Oiana, eskerrik asko, Santa Maria de la Peña erakustagatik, eta pena merezi duen itxasekin egindako bizita. Oiana, bueno, egunen batean lana behar baduzu estra, hementxe argi gelditu da, edo guia turistikoa, edo latigo hartu eta arkeologa, Oiana Jones. Ikusi dezue, jendea gero Erromara eta Europara joaten da monumentuak eta harriek ikustera, eta hemen Urizarran monumentu eta gauza ederrazko dituzue. Ermita esan diazu Oiana dala Euskal Herrian lehen aldiz, lehen tokia, meza eman zena. Impresionantea. Beraz, Ataporkan sortu zen Homo sapiens eta Urizarran sortu da Homo catequesis. Egia esan, baseliza, ermita pixkat aldapan dago eta horxe meza estrem ospatu daiteke. Nik uste, feligresak kosta egun zaiela pixkat Elizara jatzea eta hostiak barruan eman beharrean kanpoan hartuko dituztela. Nola izan edo Ama Virginiak, Nuestra Señora de Pasaban, seguru, Eliza hori eskalatzeko. Baina, bueno, pixkat investigatzen aritu nahi Oiana idealista.comen, badakizu portal inmobiliarioan, eta hemen aurkitu dut oferta arraro bat. Ikusi, zagartzen duen bungalau, eremita resort faidu 60 metro karratu. Egia esan, bizitzeko ondo dago. Ikusi dezagun anuntzioaren bigaren partea, eta hemen txedoko ideal bikoteentzat, karo, bi bakarri sartzen dira, argi naturala, freskotasuna, ventilazioa, eta tarteka meza.
hor esan diazu Iana, apaiz bat joaten dela mesa amatera tarteka. Hombre, alde zen, baratzaia ezagututa, hainbeste gauza karlistadeekin, igual Santa Cruz apaiza da. Eskerrik asko Iana. Mugan dagoen herri txiki bat, zenbat indarretak hemen, gaur egunari egin zaizkio, beharrain beste aipamen, historiak ez errikusia, haundia da duka hemen, kobazuloak ta baseliza, personak eginak omen, konparaketa egin ezkero, ulergentzake ondoen, garai bateko bizitza zertzen, eta oraingoa zer den, garai bateko bizitza zertzen, eta oraingoa zer den. Ojo. Zerbeza bat. Ojo. Eskerrik asko. Kepa! Egunon? Kaixo? Zer moduz? Ondo, hementxe. Zure izena? Natalia. Natalia? Bai. Ni Zuaitz, urte askotako? Bai, urte askotako. Natalia, ze izan da hori? Ba, zerbeza bat, hementxe. Eta zein duzu? Ba, jitsi beharrean eskatzen dute terrazatik. Ostra, metodo ona. Bai, bai. Natalia, egon naiteke gora? Bai, bai, bai? Tor zaitez. Natalia! Egunon? Egunon. Ez dut inoiz ikusi teknika hori. Ba, normala. Soka duko gomen, baldea? Eta hola eskatzen duzu zerbeza? Bai, bai. Era hortan? Zerbeza edo nahi duzuna. Zerbeza edo nahi duzuna? Bai. Nik ere gara bat eskatu nahiko banu, horrela indiziket? Bai, noski. Bai, niretzat. Ojo! Zerbait esan behar da? Zerbeza bat. Eta jazta? Bai, ateratzen da eta ematen dizute. Zerbeza bat, bale? Zerbeza bat! Eskerrik asko! Eta ojo, tak. Karo, ez diguna bidali da... Bueno, eskatuko dugu. Abretxapasa? Bai. Bai? Bai. Sin más? Bai. Abretxapaz bat! Listo? Listo. Eta bain zer? Itxaron. Itxaron? Bai. Ojo! Mentxe? Eta abretxapasa? Bai. Bai, nire ere. Eta txintxin? Bai. Ederra. Ederra? Bai. Ze plan zenukan hau edatea, Natalia, edo... Bai, hau edatea eta zeo zer jatea. Nahi duzu? Ostra, nago pixkat... Ose zara? Bai. Bueno, gago enbidatuko zaitut. Bai? Bai? Hemen esriko gara? Bale, bale. Haintxe nato. Eskerrik asko. Ojo! Hemen txena. Nik hauen. Haupa, Natalia. Eta niretzat. Eskerrik asko. Zergatik? Zer dauko hemen? Ba, arrontza frigituak txorizokin. Arrotza prejituak eta txorizoa. Bai. Natalia,
Zu bertakoa zara? Bai. Urizarrakoa? Bai. Urizarrakoek badaukazu ez izenen bat, edo ez dakit beste herrietakoek erabatera ditzen zaituzte, edo... Bai, ni goratzen naiz txikitan beste herritakoek Peñacerrada beharrean de puño cerrado. Nola? De puño cerrado. Peñacerrada beharrean? Bai, de puño cerrado. Deitzen zizuten? Bai. Zergatik hori? Esekenak izateagatik. Uste duzu sekena zaretela, herrian? Uste dut ezetz. Hombre, ikusi besterik ez dago. Oantxe zautugu elkar, garagardo bat eta arrautzuk eta txorizoa. Zuk esango diazu. Ikustu sekenak ez zaretela. Ez. Kontrakoa gara. Beraz, de puño cerrado beharrean, izan barko litzateke? De puño abierto. De puño abierto. Bai. Beraz, inguruko herritak hori izango dugu, Natalia. Bai. Puño cerrado ez? Ez. Puño? Abierto. Puño abierto. Eta nik konstatatzen. Hango du? Bai. Noski, honekin. Eskerrik asko. Ogia nahi duzu? De puño? Abierto. Natalia, eskerrik asko. Zuri? Da beste bat arte. Ez, pentsa. Nora zoaz, ba? Zer? Harriko egin behar dugula. Bai, barkatu, bai, nik ingot. Ez, lasai. Hemen joku bat egiten dugu. Harriko anorke ingo den erabakitzeko? Bai. Joku bat? Bai. Eta nola da jokuri? Ojo? Bakoitzak daukagu txanpon bat. Paretara bota behar dugu, bai. Eta gertuen geratzen dena, irabazten du. Txampona paretera bota eta paretetik gertuen uzten duenak irabazi. Bai. Txampona behar da. Bai. Ez daukazu? Ez. Ni badaukat lasai. Claro, ze Urizarrakoak puño cerrado ez. Puño abierto, gara. Puño abierto. Da. Vale. Oso hasiko zera? Bai. Oaz. Venga. Egon, Ba. Horre balio du? Bai, noski. Ojo, Natalia, oso gertu geratu da, futbolaria izan zinen, ez? Bai. Badakitzu nolakoak diren jaurtiketak, ez? Bueno, bai. Egin jaurtiketa ona? Karo, jaurtiketa ona genituen asko iten hori da problema. Bueno, ordu narriko egingo dutzu. Suabe, Me cago en sos. Nola jonda? Ojo, me cago en sos. Hori ez da paretatik gertu. Hori da terrazatik gertu. Itxon, Me cago en sos. Bai? Txampona! Txampona! Vale. Ojo. Eskerrik asko. Tak. Eta Urizarrako teknikakin, txampona berreskuratuta. Bai. Baina gertuen, zure gelditu da? Bai. Beraz, galtzaileani? Bai. Beraz? Harriko egin behar duzu. Harrikoa nere konto. Bai. Hala, eskerrik asko. Harriko itera. Bale? Natalia! Ikusi duzue Nataliaren garagordoak lortzeko teknika, bikaina. Eta gainera ikusi duzue, tabernakoek garagardoa bialtzen dizute a domicilio eta gratis, bat ere pagatu gabe. Beste adibide bat erakusten duena, Urizarrakoak puño cerrado ez, puño abierto zaretela, eskuzabalak. Baina ojo, abretxa pasa eskatzen duzu, baina abisatu gabe botatzen dizute. Natalia, kontuz, ze adi espazabiltza egunen baten, abretxa pasakin botila ireki beharrean burua irekiko dizute. Beraz, gauza bat esan nahi dizut, balde honek bi funtzio dauzka zuretzat. Bat, garagardoak eskatzea, eta bi, abretxa pasetatik babestea. Ta hala, arro eta ozen esango duzu, baldea buruan, eta ibili munduan. Arresia ezagunak izan dira munduan, Berlingo arresia, Txinakoa eta, ojo al Kristo, Urizarren dago, Lastofarduen arresia. Joño, hemen badago bazka, Euskal Herriko ganaduzale guztiak. Etorri Urizaharrara, zuen behiak asatzeko, txalak ekarri lasai asko, sesen gaztia, potxoka, sesen potolua, kabestrua, betizuak eta nahi dezen guztiak. Nek hauen sos, oide lastopila, oi. Ara, persona bat, gozen ezagutzera.
Kaixo, egunon? Haupa, egunon? Zer moduz? Ondo, zeu? Ondo, San Marko. Zer hon hemen diba? Hemen txai bulta bat ematen, ni Mikel zu? Aritz? Aritz, urte askotarako. Opa, berdi. Ni gaur Urizarrako udalerria ezagutzen nabilda. Zehazkin unago, Aritz. Ba, zehazki Zumento auzoan zaude. Zumento auzoan? Bai, baina Baroja herriko parte gara. Ah, bale, Baroja herrian gaude beraz, Hori da. Horri ikusten dena da, ezta? Hori ikusten dena, hori Baroja da. Ah, primeran. Eta Pio Barojak, zenbait idatzitan, horko aipamenak egiten ditu, bai, zaitit horko izan omentzan edo. Bale, bere abizena hor dun, herri horkatik dator. Hori da. Baroja, bale. Eta gu esan dizu Zumentu... Auzoa da orain. Auzoa, bale. Aspaldi herria zen, baina orain auzoa da. 8 biztale besterik ez ditugu. Gutxi. Konparatuta Barojarekin, Barojak 30 inguru izango ditu. 30. Hemen saia izaten da norbait topatzea bidetik. Bai, ez da. Ordan, zu ikusten danean, arretu egin nahi, Aglomerazio gutxi, ez da? Hemen inor ez da ikusten egunean, zea. Hemen txe, Eliza ikusten da, ez da, Aritz? Bai, hemen Zumentoko iparraldeko sarreran gaude. Eta hemen lehendabiziko ikusten duguna Eliza da. Zumentoko San Juan Bautistako Eliza da. Bai. Eta zazpirun urte inguru dituela uste dut, olako zehose. Eliza kanpotik da, baina etxe bizitza bihurtu da barruti. Ah, bale. Gide batzuk erosi zuten, Bale. eta gaur egun hori etxe bizitza da. Garai bateko Eliza gaur egun etxe bizitza da. Hori da. Bale. Azetu, idea hona, ez da? Bai. Hemen txe animal, ikusi, hemen... Ai, Dios, hauek ere, hemen txe bizitira, ez da? Bai, hori kere badira. Garai bateko Elizan. Mututok ideak. Bai, kontu zibile, Bai. Genio bizikoa. Ei, kontu. Epa. Bestea jatorragoa da. Ah, bale. Karaktera edo. Ba, ze kuriosoa, ez da? Garai bateko Eliza zena gaur egun etxe bihurtuta. Parabolika eta guzti dago, hemen txe Elizan jarrita. Aldatu egin ditugu. Apaisa... Animatik. Hau, Zumentoko Eliza da, baina Zumentoko herria han topatuko dugu. Zu hor bizizara? Ni hango etxetxo txiki batean, bai bizizara. Bale. Orduan, nahi baduzu, emango dugu pasetxo txikia. Primeran. Hau da zure etxe, Aritz. Bai, hemen Zumento número 5 da. Zumento número 5? Azkeneko etxea. Azkeneko etxea. Ni lehen Gasteizen bizi nintzen, baina istripu bat izan nuen, eta horren ondorioz, ona etortzea erako. Eta ze istripu izan zen nuen, Aritz? Horren gara 10 urte eskalako istripu bat izan nuen. Adios. 18 metrotatik erori nintzen. 18 metrotatik erori zinen? Bai. Haze golpe, ez da? Bai, sorte handiko tipoa naiz. 18 metrotatik eroritzea? Bai, denbora desente eman nuen goean eta, baina, bueno. Gaur egun ja berreskuratuta ikusten zaitu? Bueno, bai, kanpoti bai. Baina erdi jubilatuta nago, ezin ditzaketekin gauza mordo bat, baina, bueno. Ni hemen rutina batzuk ditut, apur bat itartxu sentitzeko, nahi baduzu, fragatu dezakegu eta ikusiko dugu... Zuk esan ari zaitu. Zer olako indartu zaude. Baditut gauza batzuk? Ah, si, zuitzatik zintzili daude gauzak, ez da? Bai, baina, bueno, txaurronda ez bota, Ez. Bueno, pixka bat prestatuko nahi, saketak enduko deka. Bai, kendu. Honekin azten ez berotzeko. Bale, jarriko zara horrela. Bai, horrela. Etxan. Eta ingo duzu horrela, bale? Ez bota zuaitza. Sí. Bai. Luzatu esoa, eta egin gora. Bai. Pixka bat. Bueno, hau... Bueno. Nahiko ongi, ez da? Bueno, basaude forman, Bai. Ez dakitan ejerzizionatik edo jertxe potolonengatik, baina, bueno, ja pixkat, berotu nahiz, hori da. Urrungoa zein da, Aritz? Hemen jesarriko gara? Bai, ikusten ari gara hemen, dauda, sombrilla, pixkat abanetan izaten duten harri hori, ez da? Hemen herrian denetarik erabiltzen dago, ez da gizu? Hemen dara berreri galtzen. Reziklajea. Hori da. Vale. Gerturatu apur bat. Hori da, jepa, hori da. Eta guen besoekin? Besoekin egin bera. Oida, besoekin bera. Hori da, suave. Bueno, Dios, tu. Hostia, pixua da, honek, Aritz? Pentsa. Bueno, baina honek tensio ematen du, zatik ematen du, hankan gainer hori behar dura, baino. Vale, nahiko, Nahiko, ez da? Bai, eta ni online hemen, guru saketa besterik ez dut egiten hemen. Pilotak diaz, mendikoak? Bai, hemen denetarik erabili behar, ez dakizu, bizkarro beto luzatzeko. Vale. Beraz da, hemen igotzea. Maskaltzera joan aurretik. Hori da, bai. Egin berak apur bat, kontuz. Jopa, bai, joan, Kontuz, bota zuaitza, Ez, hementxe dago, txorizo bat bezala zintzilik. Kartu... Bai, egia esan estiratzen da, bizkarra, Hemen hospitala urrun dago, Eta hola zen bat zenboa eritz. Ba, nahi beste? Bueno. Hola zen nahikoa? Bai, pixka bat. Baskalduko dugu zehose, errez? Bueno, bale. Egan esfortzuaren ostean goze zara? Nahi zuna, Aritz, ni prestatuko dut mentxe zehozer. Prestatuko duzu hor dini bat eta ni aterako dut zehozer. Primeran, sombrilla. Hala, etxe honetan dena reziklatzen da, Sombrilla hartu eta...
piknika prestatuta. Uiepa. Primeran. Ea, zen olako trebezia duzu... Bai. Bueno, palilloekin. Ze, karri duzu, Aritz? Bai, karri dizut. Adiós. Hemen ni kriston bizia dauka. Adiós. Ia egunero arroza jaten dut. Arroza jaten duzu. Adiós, vale, ze hona. Pakistaneko arroza. Pamir arroza da. Pakistanekoa. Pakistaneko arroza da. Eta nudik erazten duzu, hau? Ba, interreten bidez erazten. Internet bidez erazten duzu, bale. Makina guzti. Jose, ondo. Usai hona daka, honek. Masara trebe, palillo. Bueno, hau hartzen da, horrela, ez da, pixka bat? Bueno, horrela badakizu, bai. Hola, ze pixka bat. Ez da lehen bizu galdia, bai. Bozo nada dago, Aritz. Berazu, bideiatzea ere guztoko dakazu, ez da, Aritz? Bai, denbora asko dudanez, normalean, zaiatzen da purra bideiatzen. Azkeneko boladetan, hasiera egonez bideiatzen. Hasiera gustatzen. Bai. Eta ere, sukaldatze asko guztoko dudanez, beti izaten dut, prestatzeko hango zehose. Nabaritu ez aldi oso nadago arrazau. Aritz, eta nola zaten da honegin pakistaneraz? Honegin. Honegin. Guan bertan zen dugu, honegin. Aritz, eskerrik asko, ze garrantzitsua den hizkuntzak hitz egitea. Pakistanen nola zaten da honegin? Honegin. Oida, hau pasu, Aritz. Oida, ikusi dezu, Aritzek egin du nire bizitzak probatu duten arrozik onena. Hori bai, arroza egunero jaten duzu, Aritz. Ostia, ez da komunen ondo? Bai, nik arroza egunero jaten badut, zumentu ez dakit, baina estomagoan zementu ederra egiten zait. Hoi bai, bueno, Aritz, ikusi dugu, zumentuko auzoan Eliza zentokian jendea bizi da orain. Baina gauza bitxia pasada gu horre egon garenean. Ikusi, zumentuko Eliza zentokian, ze gertatu den bi animali hauekin. Bi hauntzak zuti jarri dira. Hostias, zumentun antikristoa jaioko da. Ikusi, el dia de la piztia izango dugu hemen. Bueno, hau alde batera utzita, momentu hau, Aritzi abesti bat nahi diot kantatu. Abesti herrikoi batek esaten du adarraren zagarraren puntan, ezta? Aritzen kasuen izango lirateke Barojako zumentuko arbolaren puntan, puntaren puntan. Zintzilik daude gauza ugari, amarlokarri, tapiolet bizkarra zuzendu gendun Aritzektanik. Eskarrik asko, Aritz. Iepa! Haupa! Kaixo! Egunon! Ze moduz? Ondo, eta zu? Ondo! Zure izena? Asier. Asier! Ni Zuaitz. Zuaitz. Urte askotako? Berdin. Asier segillo? Armentia. Asier? Asier, Armentia. Armentia? Bai. Zure aita Armentia eta ama ere Armentia? Ama Armentia. Ados? Bai, hemengoak biak. Biak hemengoak? Biak, montoriakoak. Ta, herrian badago Armentia gehiago? 24tik 15 Armentia. 24 biztanletik 15 Armentia? Hori da, erdia baino gehiago. Eta denak famili berdinekoak edo? Ez, familia ezberdinak dira. Familia ezberdinak? 2 edo 3 gutxienez. Eta nolatan iritsi da inbeste Armentia? Ba ez dakit, baina oso lotuta dago Armentia bizena herri honekin. Ez duzu pentsatu herriari Montoria berrean Armentia deitzea edo? Ba hemen gertu herri bat dago Armentia daukan izena. Badago ja? Bai, izen hori ja okupatuta dago, herri batentzako. Ja, beraz jarraituko zue herriari Montoria deitzen, naiz eta biztanleen erdia baino gehiago diren? Armentia. Eta, Asier, zu bertakoa zera Montoriakoa? Bai, ni bertakoa naiz. Urizarrakoa ez, inoiz ez, Montoriakoa. Urizarrakoa ez? Ez, Montoriakoa. Baina udalerria Urizarra da? Udalerria bai, baina herria Montoria da. Ni Montoriakoa. Badago piken bat oso? Bueno, pizka, baina pike sano, Pike sano? Bai. Osea, Montoria da, zuretzat? Capital. Capital? Capital. De Logroño a Vitoria todo es Montoria. Nola? Ez duzu ni hori entzun? Ez? De Logroño a Vitoria todo es Montoria. De Logroño a Vitoria todo es Montoria? Bai. Eta hori? Hori, guk esaten dugulako. Eta punto. Zuek esaten dugulako? De Logroño a Vitoria todo es Montoria. Punto. Vale. Bizitzeko herri hona Montoria? Bai, niretzako herri honena. Negu honotza ingo duz, da? Bai, gogorra da. 15 grado 0 azpitik ikusi dut, hemen. 15 grado 0 azpitik? Bai. Hemen? Eta hori hotza da, Hori ez da fresko, hori da? Hotza. Hotza. Neguan ez da hemen jende asko ongo, edo? Ba, pentsa bain dela urte batzu, ni bakarrik nengoen herri honetan. Zu bakarrik bizitzen? Bakarrik. Neguan? Bai. Beste dena joan ziren, da zu bakarrik gelitu? Bai, ni hemen geratu nintzen. Segatik? Ba, gustatzen zaidalako. Eta beldurrik erotzen nukan? Beldurrik zergatik, beldurrik. Eskopeta pila bat dauzkat etxean, así que beldurrik ez. Ezinen aspertzen?
Nik ez, ni berehala entretenitzen nahi. Arrantxan, egizan, ontoen bila, aizkoran adibidez. Aizkolan aitzesa? Hotza kentzeko aizkoran. Baina aizkolaria zara edo... Bai, aizkolaria nahi. Oain dela 6 urte gutxi gora bera herriko jaiak antolatzen, aizkolariak ekartzeko presioak begiratu genituen. Presioak zenba balio zuen? Hori da, baina oso garestiak ziren. Profesionalak? Profesionalak. Eta 4 edo 5 lagun elkartu ginen, eta guk egitea erabaki genuen. Aizkolari profesionalek ekarri barrean, zuek erritu zineten? Guk egin genuen. Eta, bueno, orain Arabako 2. mailan nago, eta gustora. Arabako aizkolarien 2. mailan zaude? Hori da. Ostra, ze historia. Azer, animatuko zara? Zurekin? Bai, ondo gozaldu dezu edo... Orain ikusiko dugu. Lehenengo beroketa ingo dugu edo zer. Beroketa? Bai, horrika pizka bat egingo dugu. Bai, kendu txamarra. Bai. Venga ba, guazen. Venga zuai, estorri mendik. Zenora? Zer da, Basier? Hemendik egiten dut beroketa, nik. Beroketa hau? Hau izoz. Basier, zer da? Hau beroketa da? Bai. Calentamiento express. Eta orain ja, aizkolan ikiliko gara. Arropa aldatuko dugu edo zer. Hola ez? Hola ez, aizkolari arropa. Baukazu? Nik bai, zuk? Nik ez. Nik prestatuko dizut. Venga. Vale. Itxura zer? Oso ona. Bai? Hola sagazti bezala. Hola sagazti bezala? Hola sagazti bezala. Onena bezala. Onena bezala? Bai. Hola sagazti da onena? Bai, nire idola da. Zergatik? Showman bat da. Showman. Ta, hemen ikustot, tak, importante? Armentia. Armentia. Eta venga, al lío. Zuaziko zera? Bai. Bai. Hori, zeizen da? Rituala. Txistu gota. Txistu eskota? Aizkora ez irristetzeko. Ados, eta bestea zein duzu? Mokia kendu. Uz diezu. Al lío. Vale. Suave, Hau pasu bai. Ni? Bai. No, tak. Hau pasu bai. Vale. Hasi hemendik. Itxu, baina lehenengo? Zirriztu egin. Vale, eta bain? Hola? Horrela, oso ondo. Vale. Oso ondo, venga. Bai, hemendik, bestaldean. Ondo! Venga, gora izkora. I horrela. Zer gertatu zaizu? Venga, hartu izkora. Kapuen sos. Hola, errezo, Okila bat, ematen dezu. Okila ze txoria? Pikatronko. Venga, eman indarrarekin. Venga! Zier, indarrartzeko zerbait? Venga, ba, itxoin pizka bat. Indarrartzeko hau? Bai, elorria. Eta frutu hau? Frutuak hementxe gilorre, esaten diegu. Gilorre? Bai. Eta honek izin berra? Zein behar den, abaitu. Zer dau? Hau, suplemento bat. Suplemento? Vitaminiko eta proteiko. Enbor hori mosteko txupito batekin nahiko. Patxanan antzekoa da. Baina alkohola duka? Pizka bat, hartu eta segi. Nik beste bat hartuko dut. Zeran? Oin bai, Venga, zuai. Vale. Venga, ba, ni goko nahi pizka. Venga, ba. Dale. Zier, momentu bat. Hala, zier. Opa, zuai. Bai? Venga. Venga, oin bai, Venga. Oso ondo. Beste enbor bat dago. Hala ba. Venga, aguazen, hartu izkora. Se kai. Hostia. Kauen sos. Zein dugu hori gabe. Sofara lotara. Kauen sos, markatu zier. Kauen sos. Bueno, Asier, listo, hola sagazti bezala, gurrutxagazti.
Hori bai, hotza egiten du. Berotzeko, Montorian zeingo genuke? Edo bi. Tak, elorri fruituekin egindako likorea. Ba, ja, oin bai. Orain presnago esan behar nuena esateko. Montorian, 24 biztanle. 24tik 15ek ze abizen daukate? Armentia. Beraz? Armentia izena jarriko genioke izenari, baina ezin da. Zergatik, alboan herri bat dagoelako Armentia izena daukana. Izen hori okupatuta dago. Soluzio bat daukat. Armentia eta Montoria izen argi dago. Armentoria. Eta geografiako mapak ere aldatzen hasi dira dagoeneko. Ojo! Hemen ikusten dugu mapa zaharra. Montoria hemen daukagu. Baina esan bezala izena aldatu diogu. Armentoria. Ikusiko dugu mapa berria. Armentoria. Eta ojo, Armentoriak ze terreno dauzkan. Ojo! Tak, guzti hau da Armentoria, zergatik esaerak diolako, de Logroño a Vitoria, todo es... Eskerrik asko, Asier. Hortxe, persona bat lanean. Ezagutu dezaguna, nordi joan barrun. Hemen, ez dakit nola sartu honean, bueno, berdin zailo, basurdea bezala, venga. Iepa! Egunon? Apa, egunon! Zer moduz? Ondo, zer lan da lan? Bai, pizkat. Ederki, ni Mikel, zu? Aitor. Aitor, urteskotalako. Bai, berdin. Aitor, pizkat inguruak ezagutzen nabil da zer herritan gaude? Lozan gaude. Lozan gaude. Eta zu zer zabiltza, Aitor, traktorearekin? Bai, pizkat lan egiten, ba. Lurra mugitzen, harriak atratzen dira eta... Eta hemen zer egiten da? Ba, hemen, erengo dugu urte honetan, abena erengo dugu. Bai, behientzako janaria. Bai, behientzako, ez da? Jo, haze terreno puzka, ez da hundia, ez da? Hau, txikinetarikoa da, ba. Txikia? Bai, hau, txikia. Jo, ba, eskerrak txikia den. Bai, hau txikia. Bueno, ba, oso ondo, hemen beraz esan diezu, harrik edu behar dirala. Bai. Bale, ba, bueno, horren... Harriak hartuko ditugu, ez, da hemen bota. Hoi da. Hola, bai. Primera, bueno, ba, txaketa utzi, eta guazen Aitorrekin harria biltzera. Kularrorik nahi? Ah, bale, eskerrik asko, bai, primeran. Eskerrik asko, Aitor. Joder. Ala, basen mutil! Bai, venga, Aitor. Baina barrura, bota? Bai. Bestela berriz hartuko behar. Bestela berriz kanpora. Ez hau durra, hau ez da harria. Ez da harria zela, baina ez. Bueno, ze? Bueno, Aitor, misión cumplida, ez da? Bai. Arrobi batean baino, harri gehiago, Bai. Herri honetan beste gozarik ez, baino harriak, asko. Bueno. Ba, refrigerio bat, edo? Refrigerio bat? Bai, edu, pakola. Bai, Aitor. Bai. Bai, no la... Ah, sí, hemen dazkazu. Bai, hemen dauzkat. Así que, hombre, primeran. Hemen. Tal. Adiós, vale, irekitzeko. Buen dios, no. Ah, vale, oso ondo berkatuta. Bueno, Aitor, zugatik, hemen txe, lan pixat egin deu. Lehen harriak entzen, dagoen txapak entzen pasada. Oi, ondo, Beronekin ez dakit buruti bera bota edo. Bai, ez dakit. Aitor, eta beti eramaten dezu Coca-Cola traktorean? Bai, la chispa la vida. Bai, alaxe da, bai. Gaina ondo dago, volantean ezin da alkoholik edan. Ez hori ez. Arrapatxo mazaitu, ze? Bai, hemen polizia rural, euskaro, ibiliko da, baina. Ez dakit, hemen ez da inor olakorik etortzen. Obeto. Bai, hau da la ciudad sin ley. Loza, la ciudad sin ley. Hori da, hasta donde las vacas iban pistola. Oi, ez nekin datu hori. Adarraketa. Karo. Bai, la ciudad sin ley. Ondo armatuta dijo ez? Bai, beti. Bai. Bueno, zugatik Aitor. Bai. Rekuperatzen egea, eta bueno, rekuperatu ondoren zuk esango dira zer egin behar den. Joan gaitezkerria ikustea edo? Bai. Hori da, guazen, loza ezagutzera. Bai, jauna. Terrenotan kosta, egiten debiltzea, Bai, hemen botakin beti. Ahí ba. Importantena. Los andaluces las enclas. Hemen botak. Bai. Andaluza txakak eta hemen txe loza botakin. Hemen beti mendiko botak. Bai, mendiko botakin. Edo zer gauzarako. Tabernara joateko, beti. Edo zer gauzatarako, ez da? Beti, bai.
Aitor gauza bat, traktore ez da inorra lapurtuko, ez da? Ez, horrez. Vale. Inork ez du hartuko. Vale, la ciudad sin ley, oiz. La ciudad sin ley. Giltzak ipinita, norbaitek behar badu hartzeko. Eta etxea da mandira. Eta etxea joateko. Bueno, el duara, ez da, hau da loza, ez da? Hau da loza, bai. Vale. Zerri polita da kasuan, ez da? Bai. Politena. Ta lasaia. Lasaiena. Ai, Aitor, ojo al Cristo, Coca-Cola pila dauzkazu, hementxe. Ze usten dizkizu zean, esto lanerako hemen, botilak? Bai, eta hemen torri da hartuta edan. San Miguel astebururako igual. Bai, horiek bakarrik asteburu ontarako dira. Urrengo astebururako, bai. Barkatu, Aitor, eta zenbat biztan dezarete lozan? 13 edo. 13? Bueno, hau 13 artean... Ondo, ez da? Bai. Ondo, jakitea. Bai. Hoiza da, lozako enparantza? Hau da, bai. Lozako plaza edo enparantza, bai. Txikia da, baino. Bai, txikia eta lasaia. Ez dugu gehi behar. Eta zuen bizizara, hemen inguruan? Bai. Bertan bizionez, bai. Dana bertara dakazu, ez da? Bai. Hori da, dana bajo kontrol esaten nahi, ez da? Dana. Etxea ondo vigilatuta dakazu, A ber, txakurra guzein da? Hoi, turbo da, eta bestea Rex. Kresi txalan, hor txalan dau. Hoi da, Rex? Ba. Iei! Ay, Dios, sista, hau da Rex. Hori? Hau da Rex? Hau da Rex. Bai. Da zeako serieko txakurra bezala, Rex un polizia diferente, hori da, Bai. Rex. Herriko polizia da. Herriko polizia da. Bai. Zer egiten du, vigilatu? Dena kontrolatu. Rex, txiki zer deu. Herriko zaindaria, badijo berriro ere, bere ofizinara hortxe pizkat egitera. Bueno, Aitor, herri lasai orduan bizez. Bai, lasaia, ikusten duzunez, etxeko bateak irekita, kotxeak, baita ere. Kotxeren irekita zazue? Eta giltzekin dau. No fastidies, kotxe. Bai. Bai. Hemen ez da inorketak, eta bestan baita. Eta bestan baita? Baita. Ondokon? Bai. Jo, Cristo, a ver. Eta gintzak guztien dituzu eta... Pintak edo hor... Bai, gintzak hor gelditzen didala. Eta inorrek sekulez du labortu? Ez. Bueno, Rex eta Turbo hor daude, así que bere funtzio ditu. Baspa ere hor badaude, Bai, ez dela problema barik, ez? Bueno, Aitor, eskerrik asko, loza erakustegatik. Segi ondo, Aitor, eskerrik asko. Vale, agur. Agur. Torri, txakurre, toma, Rex. Dios, puto perro. Aitorri ezker ezagutu dugu, loza. Euskal Herriko edo unibertsoko herririk lasaiena. Ciudad sin ley esan diazu, ez dago arazorik. Eta udalerria peña cerrada da baino, loza puertas abiertas, Ate guztiak irikita daude. Eta kotxeak eta giltzak. Bueno, abesti batek esaten du, donde están las llaves, matarile, lozan largi dago, giltzan non daude, kotxean jarrita, ez da? Kontu zeatik, ezagutu ditugu traktorete, torete eta albakila, así que kontu zibili pixka bat. Bueno, lozan lasai bizi dira zegatik munduko sistema vigilantziako onena dutelako. Securitas Direct, ez, hauxe, Rex, herriko vigilantea, lasai dago erne eta tente hortxe dena vigilatzen. Bueno, nik uste, Rex ez da un policía diferente, baizik eta Rex, el bello durmiente. Hau ez natzeko musuan beharko zaio. Eskerrik asko, Aitor. Kaixo! Egunon! Ze moduz? Ondo, kantzauta baina, bueno, ondo. Kantzauta? Me cago en sos, zertan zabiltza? Ingudeak inpizkat entrenatzen. Entrenatzen? Zure izena? Igor. Ni Zuaitz. Oso ondo, ongi etorri, montoriera. Eskerrik asko. Nahi dezu probatxiago, Zuaitz? Nahi nuke baina natorra izkoran egitetik eta nao oso nekatut, ez daukat inderrik. Hombre, horretarako hemen montorian badaukagu erremediotxo bat. Interratzeko? Bai, behintzat hemen guga hartzen deu. Ez da izango ni pentsatzen duana. Ba ez dakit, ze pentsatzen dezu, ba? Me cago en sos. Elorrian fruituekin egindako posima. Bai. Lehen azirrekin hartu dut. Hombre, ezaten dizutez, montorian normala da. Kirola pizkat egiten dezunean? Hau hartzen da. Bai. Hau beste nun baiten edaten da? Ba, nik behintzat ez dut inoz ikusi. Montori? Amen, montorian bakarrik. Ba, hartu ezake pizkat? Bai, noski, harto tragotxua. Zugure pizkat? Bai. Venga ba. Honegi. Bosua, no? Zaiatu alzara orain. Oin bai? Oin bai, oin indarra hartuta bai. Venga ba. Lehen aizkoraen? Eta oin ingudean.
Bale, hasi baino lehen zerbaitin behar da? Hombre, lehenengo gauza txistua butatxia eskuetan. Eta gero mukiak lurrea. Benetan? Bai, benetan. Ingudean bai? Ingudean bai. Bakizu Olasagasti ohiturak. Hemen gure idola da. Olasagasti. Olasagasti? Bai, herri kiroletan badakizu. Osea, haren ohitura jarraitu behar dira. Hori da. Tak? Eta mukian. Oin? Aurrera. Aurrera. Tak. Kontuz, eski oso basu dau zuretzat. Hau normalian jartzen da bakoitzan altura. Jarriko dugu neurrian? Bai, igual bai, oberena. Kauizos. Lagundu, jarri hor, gainean. Importante, Jarri bizara hor zutik. Eta zutik zaudenean hori da neurria. Listo? Saiatu zu garen. Venga, ba. Sorbalda zuzen. Igor, barkatu, Bai. Ze golpeak inda. Tragotxo pizka bat gehiago. Txiki bat, Zera, indar gehiago hartzeko. Oin bai. Oazen. Begago. Oso ondo. Zelan fanda? Ondo, toin? Ondo. Oin, korrika gora. Oazen, korrika, torri. Ze korrika? Uizos. Zer? Eka gainera. Epura? Bai. Zer dau? Ikatxa. Dau zer? Eraman? Eraman, bai. Hauza, beste herri kirol bat? Herri kirola ez, hau da, baskaltzeko. Bale, baskaltzeko. Bale, ezin genuen oinez etorri? Ez, korrika inbida. Bestela hau itxalingo da. Bale. Da, Igor, parrilla hau? Ondia da, ezta? Bai, parrilla ondia. Normalean erabiltzen dugu festetan, afari egiteko. Herritar guztientzat? Herritar guztientzat. Horrek esan nahi du, 24 pertsonantzat egiten dela afaria. Bueno, festetan baten bat gehiago etortzen da. Jendea etortzen da? Bai, kanpotik. Zenbat egoten zarete? Ba, igual 120 egoten gara faltzen. 120? 120, bai. Esan nahi du, laukoiztu egiten dela, biztan legia. Bai, hori da, kanpotar gehiago daz, herrikoak baino. Horrek esan nahi du, festa hona direla. Hombre, guretzat behintzat bai. Eta ematen du besteentzat baita. Baita. Hemengo Montoreako jaietako afaria beti izan dago arrakastan dira. Zer dauka berezia afariak? Hemen afariak berezia dauka menua. Menua? Bai. Zein da? Ojo. Beira. Hau? Langostinoak parrilla naiteko. Hori da gehien gustatzen zaiona jendeai. Egin goitu? Bai. Bai? Langostinoak, bertakoak, Montoriakoak? Bai, albukuak. Hame, Montorian ez da oso langostinorik. Ez? Basurdeak edo loko animaliak bai, baina langostinoak erosi behar ditugu. Oso ondo. Listo. Horretziko dugu, oain itxan oinin perpiskat. Bai. Igor, eta Montoriako festek zergati daukate arrakasta, menuaz aparte? Bueno, ba ez dakit, igual askatasun asko dago hemen Montorian. Askatasuna? Bai. Zer nahi du horrek? Ba, pizkat esaten dute Montoria ciudad sin ley. Montoria ciudad sin ley? Bai, Montoria ciudad sin ley. Horrek esan nahi du kanpotarrak, nahi dutena egiten dutela hemen, eta herrikoak ez dugu inoz ezer esaten. Sekreto mantentzen duzu. Hori da. Las Vegas en bezala. Hori da. Lo que pasa en Montoria? Se queda en Montoria. Hori da, betirako. Pentsatzen dute festetan hainbeste jende egonda ligatu asko ingo dela hemen. Ligatu hemen eser gutxi ligatzen da, Eser gutxi, hemen. Montoriako festetan askatasuna eta ciudad sin ley bai, baina ligatu? Ez, eser gutxi. Eser gutxi. Bueno, dana ezin da. Dana ezin da. Probatuko? Bai, nik uste dut preste egongo dila. Tak, me cago esos. Montoriako festetako menua, langostinoa parrilla. Hori da, ikusiko dugu zelan irten diren. Oso onak. Oso gozuak irten dira, bai. Orain ulertzen du zergatik etortzen da beste jente Montoriako festetara. Hori da. Gozuak daz. Dakizu ze pasatzen zaidan eri, langostinoekin da? Bihotzarrea esleite zaidala. Hombre, horretarako dakizu Montorian badaukagula zerbait. Hemen dau. Digestiboa? Bai. Hau da, elorrian fruituekin egindako posima. Hori da, Montorian denerako balio dago honek. Hartuko pizkat. Ba. Igor, eskerrik asko, eta gora Montoria eta Montoriako festak. Hori da, gora. Eta gora denerako balio duen posima. Hori da. Diego! Zuen buruari galdetuko zenioten nor naizen? Moises
San Pedro, Xavier Amuriza, ez, Panoramix naiz, baia Panoramix. Zergatik Panoramix, ze Armentoria bilakatu da komikietako Galia berria. Armentorian indarra ematen duen pozima sekretu bat daukatelako, Galian bezala. Balio du aizkolan egiteko, ingude altxatzeko eta atxurra harrapatzeko ere bai. Pozima sekretu honek indarra ematen die Armentoriako biztanleei. Beraz, komikia aldatu eginda, eta Galia Armentoria bilakatu da. Erakutsiko izuet. Ojo, hamen daukazue? Armentoria, De Logroño a Vitoria, todo es? Hamen daukazue, komikietako Armentoria. Ikusten duzue, bere arresiarekin. Eta, ojo, Armentoriak bi heroi berri dauzka. Hamen dauzkazue. Tak, Asierrix eta Igorrix. Tak, Asierrix, Igorrix eta Panoramix. Txin-txin. Gora Asierrix, gora Igorrix, eta gora Armentoria. Gora, gerrik asko. Bueno, programa bukatu da eta ni hementxe etxera bueltatzeko berandutu egin zait. Zuetz bere kasagunda eta ni hementxe nago, ez dakit, Bilabon aliatzeko Arabatik Gastizea bueltatu beharra, baina ez, Lozan gaudenez, idea bat okurritu zait. Ara, torrenekin. Lehen komentatu digute, giltzak usten dituztela kotxe barruan, Aitorrek. Eta Rex, gure polizia diferentea, hortxe dago lotan. Esta aldarri motela, lasaitasuna dutela, bizi naia daukatela. Agurta erdita mila esker, denak jakin dezatela. Herri hotzaren fama du baina, goxo hartu gaituztela, goxo hartu gaituztela. Gerrik asko, gerrik asko, gerrik asko. Gerrik asko, gerrik asko. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora Urizarra! Gora Urizarra!